Arrotxapeako gaztetxearen desalojoa salatzeko manifestazio jendetsua eginda Iruñan. Aroztegiak gelditzeko eskaera Nafarroko Parlamentura eramandu Arozta Herri Plataformak. Hainbat talde ekologistek Kaparrosoko Valle de Odieta makroetxaldean egin diren irregulartasunak txosten batean aurkeztu dituzten. Nafarroak 39 koronavirus kasu berri atzeman zituen atzo, Kaskanten erregistratu dira 6 positibo. 200 persona langabek hartuko dute parte udazken honetan prestakuntza eta enplegua uztartzen dituzten ikastunen sektoreko eskoletan. Iruñeko udalak epea ireki du urriaren 22 bitarte egile berriendako euskarazko literatur lehiaketan lanak aurkezteko. Iruñara dator berriz ere munduko puzlerik ezagunena ordenatzeko erronka, Erno Rubik Hungariarren kuboa. Hamaika egun pasa direnean udaltzaingoa, foruzaingoa eta Espainiako polizia gazten aurka oldatu zela, 6 gazte atxilotu zituztela, 12 bat zauritu eta hainbat identifikatu zituztela. Hori dela eta larunbata honetan manifestazio egin dute guzti hau salatzeko, jendetza bildu zen larunbatean Arrotxapean. Antolatzerik ez, espaziorik gabe lelopean, jendetza bildu zen manifestazioan eta poliziak auzoa hartu zuten, baina ez zen istilurik izan. Epailen aginduz ustu zuen poliziak Arrotxapeako gaztetxea. La Caixak Iruñeko udalak eta Juslaberri enpresak gaztetxeren aurkako salaketa jarri ondoren eta epaiketa 3 aldiz atzeratu ondoren urtarrilean egin zuten. Gaztetxea ustu zutenean 6 atxilotu izan ziren, hurrengo egunean utzi zituzten libre. Karguekin. Nafarroko auzitegi nagusiak jakinarazi duenez, desorden publikoa eta lesioak eragitea eta poliziei eraso egitea leporatu diete. Iruñeko udalak orain etxe bizitzak eraikin ditu toki honetan. 5 urte zutik iraun egin du, gazteon aleginekin, 1000 bizipen, 1000 proiektu, jende ezberdinarekin, baina emeki eraikitako hau desagertu ez dadin, Arrotxapeak gaztetxe baten beharra du punto eta fin, hau ez dadila hemen bukatu eta borrokariekin. Zuen babesa ezinbestekoa izan da prozesu luze honetan zehar. Aurreko astean, 5 urte bete ziren Arrotxapeako gaztetxeak ateak ireki zituenetik. Antolakuntzarako espazioen beharra agerikoa zen une hartan. Auzoko 10 gaztek Artikakaleko espazioa gureganatu eta egokitzeari ekin genion. Ordutik 11 izan dira martxan jarritako proiektuak eta bertan antolaturiko ekimenak. Auzoko gazte eta ezain gazteen espazioa izateaz gain, Iruñerriko antolakunde eta eragile ugarirentzako ezinbesteko azpiegitura izan da gaztetxea urte luzeetan zehar. Hasieratik, ordea, bidea ez da erraza izan. Lehenengo asteetan 3 auzokide identifikatuak izan ziren. Eta La Caixak, Iruñeko udalak eta Juslaberri enpresak osaturiko konpentsazio batzarrak gure aurkako salaketa ezarri zuen. 3 alditan epaiketa atzeratu ostean, aurtengo urtarrilean epaituak izan ginen eta sententzia gure aurkakoa izan zen. Espazioa uztera behartuak izateaz gain, kostu judizialak ordaindu behar izan genituen. Bitartean, La Caixaren parte zen espazioaren jabetzaren zati bat, Lone Star Futs putrearena izatera pasa zen, espekulaziorako baliabide gisa. Pasaren asteko ostegunean, irailaren 2an, indar polizialen laguntzaz, auzoko, Iruñerriko eta Euskal Herriko gazteriaren babesgune izan den espazioa desalojatua izan zen. Desalojoaren unean, polizia bortizki oldartu zen bertaratu ginen gazteen aurka. Gutxienez 50 zauritu
6 atxilotu eta 150 identifikazioekin bukatu genuen eguna. Hau gutxi balitz, larunbat gauean kaserolada bitartean, polizia berriro ere oldartu zen era oso bortitz batean auzokideen kontra. Hemendik animorik beroenak zauritu eta atxilotu egi. Arozta herri ekimenak Nafarroko Parlamentuaren hainbat talde politikokin elkartu da proiektuaren berri emateko eta argi adierazteko baztango herritarren gehiengoa aroztegiaren aurka dagoela eta herritarren hitza errespetatu behar dela. EH Bildu, Podemos eta Izquierda Ezkerrarekin elkartu dira, baina geroa bai, Navarra Suma eta PSN alderdiek ez dute haiekin egon nahi izan. Bueno, gaur Aroztak herri ekimenetik etorri gara Nafarroko Parlamentura. Ikusten genuelakoz ordezkari politikoa zuten talde parlamentarioekin egon behar genuela, pixka bat beraiek gobernua modu batean edo bestean babestu edo interpelatzen duten enean garrantzitsua zela beraiei trasladatzea guk ikusten dugula momentu honetan Aroztegiako udalez gaindiko eragina duen plana edo pesisa gobernutik gelditu beharko litzatekela eta guk eskatu dieguna da beraiek beren aldetik merezi duen garrantzia ematea. Ikusten dugulako zaunitzetan landa eremuko gaiak gelditzen dira bigarren edo hirugarren mailan eta ikusten dugu kasu honetan argi gelditu dela Nafarro mailako eta Euskal Herri mailako garrantzia duen arazo bat dela, gehien bat nola landa eremuan bereziki inposatzen diren horrelako proiektuak eta uste dugu ordezkaritza politikoa duten talde guztiek badutela ardura bat herritarren borondatea defenditzeko eta betearazteko. Eta hortarako bidali zitzaien talde parlamentario guztiei bilera eskaera, gaur erantzuna eman dutenekin bildu gara, hau da EH Bildu, Izquierda Ezkerra eta Podemosekin. Guk trasladatu diegu gure kezka eta gure eskaera eta egia esan konpromiso zehatzik ere ez dugu hartu, beraiek esan digute kasu honetan 3 talde horiek bai daudela proiektuaren kontra eta beren taldekin hitz egingo dutela eta ikusiko dutela zer egiten alduten edo zer egiteko prest dauden. Orduan, alde horretatik hori izan da gaurko bileren emaitza eta guk espero dugu hori betetzea eta lan hori egitea. Azken finean, apirian sartu ziren makinak eta Aroztak herri ekimenetik lortu zen horiek gelditzea eta proiektua gelditzea. Gaur egun ez dago makinarik eremu horretan, obrak geldituta daude, baina guk badakigu baita ere, etorkizunean ere berriz etortzeko arriskua handia dagoela. Guk hori saiestu nahi dugu, ikusten dugulakoz gatazka hori saiestu behar den gauza bat dela eta lan politiko hori egiten bada lortzen aldela. Eta azken finean ikusten dugu Nafarroa mailan ere oso garrantzitsua dela mezu hori argi eta garbi ematea horrelako proiektuak bultzatu nahi dituzten guztiei. Ez da bakarrik Aroztegia, horreldu dira beste proiektu honitz gaur egun Nafarroan planteatzen direnak. Bai parke eolikoak, bai HTA, bai erdizen planteatu nahi den meategia eta guk ikusten dugu ezinbestekoa dela egiten diren proiektuak herritarren borondatearekin kontatzea eta baita ere herritarren interesak izatea. Hainbat talde ekologistek Aparrosoko Valle de Odieta makroetxaldean dauden irregulartasunak txosten batean bildu dituzte. Uraren neurrik gabeko erabilera, Aragoi ibaia eta lurren kutsadura, hondakin organikoen tratamentuan obskurantismoa, enpresaren aurkako neurriak hartzeko garaia dela diote ekologistek. Abeltzaintza industriala badakigu hori zenolako ondorioak ekartzen ditun. Azken finean, interes ekonomikoak eta irabaziak lehenesten ditu eta kontuan hartu gabe
berak erakiten dituen hori inpakto erabat larriak, bai pertsonengan, bai lurralde kohesioan, bai lehen sektorean eta bai ingurumenean. Txosten hau, txosten honetan, eta gero azalduko digutenez, ikusi ahal izanen dugu bai edo horieta, martxan jarri zenez geroztikan, hori izan diren irregularidade guziak, eta irregularidade guzi horiek administrazioaren konibentziarekin egin izan dira. Pixko salagarria izan da alde hortatikan, administrazioak izan duen jarrera hor gertatu diren buruhauste guziekin. Hor txostenean zehar, irregularidade ikustiaz gain, ikusi ahal izanen dugu bai ura, bai lurra, bai airean izandako kalteak. Eta hori ez iritzi moduan, baizik eta datuetan oinarritutakoa gero nire ondoan daudenek erakutsiko duten bezalaxe. Irregularidade guzti horiek ikusita, pixko honek eraman gaitu, txosten hau gaur goizean, Nafarroako parlamentuan erregistratzera. Ikusi dugu egoeraren erabat larria dela, pentsatzen dugu parlamentuan dauden alderdi politiko guztiek honen berri izan behar dutela, haiei eman diogun informazioa, eta haiek uste dugu, edo pentsatzen dugu, badutela ardura pixkot honi jarraipena emateko. Haien lana da pixkot hemen diren zalantzak argitzea, haien lana da administrazioaren lana fiskalizatzea eta kontrolatzea, eta haien lana da pixkot olako esplotazio erraldoiei muga jartzea eta bestelako alternatibak jorratzea. Orduan ja, hitza emanen diet pixkot txosten honen egileak. Alde batetikan hiru erregen konpainia, izan da, gero Martilla eta Alnuseko kideak, Martilla Bibe, barkatu, eta Alnuseko kideak izanen dira, eta gero Lacendera. Eta haiekin batera, hainbat elkarte etorri gara, gure erabateko babesa, eta adostasuna erakustera. Bestea beste, Lab sindikatua, Este sindikatua, Ene sindikatua, Landareko batzordea, Reas elkartea, Greenpeace, Ekologista Martxan eta Sustrai Erakuntza Fundazio Sustrai. Nafarroko Gobernuko Osasun Departamentuak eskainitako behin-behineko datuen arabera, 39 COVID positibo berri atzeman dira Nafarroan azken ordutan. Hala, bezperan baino 16 kutsatze gutxigo izan dira Nafarroan 55 kasu jakinarazi zituen orduan 1,2ko positibotasun tasarekin. Ostiralean 47 izan ziren positiboak. Ostegunean 48 kasu izan ziren eta asteazkenean 81. Kaskante izan da oraingoan eremurik kaltetuena azken ordutan 6 kasurekin ondoren Ansoain, Fitero eta Arrotxapea auzoa Iruindarra izan dira 3 positiborekin. 61 pertsona daude une honetan ingresatuta, hauetatik 20 dira larri zainketa intensiboko unitatetan ingresatuta. 4 egun daramazkigu koronavirusarengatik heriotzarik erregistratu gabe. Txertaketa prozesuari dagokionez, 1408 txerto jarri zituzten igandean Nafarroan eta horrela 948.855 dosi eman dituzte gaur egunera arte. Ondorioz, 501.562 pertsona daude jarraibide osoarekin. Nafar Lansaren Nafarroko Enplegu Zerbitzuak Eskubide Sozialetako Departamentuaren menpeko erakundeak bultzada berri bat eman dio ikastunen sektoreko eskolen proiektuari, enpresen parte hartze zuzenarekin langilei zuzendutako ekimenari. Carmen Maeztu Eskubide Sozialetako kontseilariak gazte langabei zuzendutako ekintza berritzaile honen lerro nagusiak aurkeztu ditu. Miriam Marton Nafar Lansareko zuzendari kudeatzaileak itxi duen jardunaldian. Nafar Lansaren Nafarroko Enplegu Zerbitzuak saltokirekin eta ibilgailu konpontzeko lantegien Nafarroko elkartearekin batera 25 urtetik beherakoei edo talde auletako kidei zuzendutako ekimena sustatu du. Iruñako udalak epea
Ireki du egile berriendako euskerazko literatur lehiaketarako lanak aurkezteko, poesia eta narrazio modalitatekin. Bigarren urtez, lehiaketa hontarako lanak online aurkez daitezke www.pamplona.eskultura.es edo www.irunakulturada.eus helbidetan. Lanak aurkezteko epea urriaren 22an amaituko da. Udal ekimen honen xedea da literatura sormena sustatzea euskaraz eta aurrez idatzi ez duten pertsonak idaztera animatzea. Lehiaketak 3 sari banatzen ditu modalitateko 2.500, 1.000 eta 500 eurokoak. Gainera epaimahaiak 250 euroko 4 aipamen emanalko ditu lanak zein modalitatetan aurkeztu diren kontuan hartu gabe. Iruñeko udalak sariak argitara emanez gero, hoiek gainontzeko saridunekin batera agertuko dira. Horrela, lehiaketa 31. ediziora iritsi da eta 2020an bezala berso paperen modalitateak Iruñeko 2. berso paper lehiaketa eratu du. Iruñeko udalak Nafarroko bersozalen elkartearekin antolatutakoa. Aurkeztutako lanek gai libre izanen dute euskaraz idatziak izan behar dute jatorrizkoak eta argitaratu gabeak, jatorriz nafarrak diren zein bertan bizi direnek hartzen alko dute parte, egile bakoitzak lan bakar bat aurkezten alko du modalitate bakoitzean. Poesiaren kasuan lanek 200 berso izan beharko dituzte gutxienez eta narrazioan gutxienez 15 orrialdean. Urriaren 2an larumatarekin Gaztediaren etxean Iruña Open 2020 eginen da 2017tik Iruñan ospatzen den Rubiken kuboak ebazteko txapelketa. Txapelketarako prestakuntza gisa urriaren 1an ostiralarekin, 6etan Espainiako Rubik jokalaririk onenetariko batzuk debaldezko astapen lantegi bat emanen dute 12 eta 30 urte bitartekoendako. Oraingoan 5 modalitate eta 30 parte hartzaile egonen dira, ofiziala izanen ez den txapelketa batean, Rubiken kuboaren munduko elkarteak topaketak mugatu bai ditu pandemiaren ondorioz indarrean dauden osasun neurriengatik. Halere, Iruñan eginen den txapelketan lehiaketa ofizialean prozedura formal guztiak beteko dira, beraz aukera ona izan daiteke buru hausgarri horren ebazpena azkarrean hasten direnendako onenekin neurtzeko txapelketa handien baldintza berberetan. Irailaren 13an, astelehenarekin zabalduko da epea Iruña Open 2021 txapelketan izena emateko eta ordubetetik aintzinera egiten alko da speedcubinspain.org webgunean. Lantegian, irailaren 27tik aintzinera astelehenarekin ematen alko da izena aurrez aurre Gaztediaren etxean edo 98823 telefonora deituta. Saioan 20 toki egonen dira eta izen ematearen urrenkeran esleituko dira. Txapelketak Espainiako Speedcubin elkartearen laguntza du eta aurreikusita dago 3x3 kategoria irabazten duenak irabazle absolutuaren txapela jasotzea eta kategoria bakoitzeko podiumetan 3 onenei domina eta diploma bana ematea. Gainera, lehiakide guztiek poster bat jasoko dute edizionen oroigarri gisa.